Geure helburu nagusia da enplegua sortzea eta kalitatezko eta egonkorra izan behar da sortzen dugun enplegua. Sektore estrategiko eta lehiakorretan jarduera ekonomiko berria sustatzeko oinarriak finkatzea. Gure apustua inbertsioak eta talentoa erakartzea da. Turismoa indartzea baita ere. Sektore hau geure artean guztiz errotu da azken urteotan. Eta nola ez, Bilbo nazioarteko ekintzen hiriburu bihurtu nahi dugu. Gero eta nazioarteko ekintza gehiago erakarriz eta gero eta inpaktu ekonomiko handiagoa sortuz. Horrekin batera, enplegu planak garatuko ditugu. Enplegu planak batez ere geure gazteentzako. Eta baita ere zailtasun gehien duten pertsonak berriro merkatu laboralara itzultzeko. Bilbo aktiboa nahi dugu, Bilbo modernoa, kalitatizko merkataritza eta enpresak dituen hiri modernoa. Eta Bilbo honetan pertsonak eta beraien ongizatea eta bizikalitatea da gure helburu nagusia. Horrexetarako nahi dugu enplegua eta jarduera ekonomikoa. Nos mueve Bilbao, bat eginik.